Arantzazuko fraideek eskatu didate, zuei ongi etorria egitea, handago arduraduna Arantzazuko nagusia, eta beraz pozik egiten dut lan hau. Ongi etorri beraz, Jaurlaritzako, Foru Aldundiko, udaleko kargudunok, ongi etorri Laboral Kutxako ordezkari, eta Euskaltzainburua. Ongi etorri Euskaltzain guztiok eta etorri zareten lan guztiok. Baita ere, uste dudanez kanpotik etorri diren beste batzuk Kataluniatik eta ongi etorri denok. Pozgarria da niretzat eta Arantzazuren pozgarria da ongi etorri hau egin ahal izatea zuei. Arantzazu berak ospatua ditu egun hauetan ospatzen ditugun efemeride horiek, bi behintzat. Bata, 50 urte hauek, eta bestea baita ere orain dela 100 urte Euskaltzaindiaren sorrera. Eta horrekin batera, Arantzazuko Andre Maria Gipuzkoako zaindari izendatu zutenekoa 100 urte. Efemeride hauek ospatua ditu hain zuzen, udaberrian Arantzazuko Frantziskutar Probintziak urtero egin ohi duen bilera horietako batean. Eta horrekin batera, ospatua du baita ere beste efemeride bat, 550 urte Arantzazuko historia nolabait hasi zenekoa. Andre Mariaren irudia aurkitu zutenekoa, eta hortik hasi zen Arantzazuren historia modernoa. 100. urte hurrena Euskaltzaindiaren sorrera, eta 50. urte hurrena Euskara Batuan 1978koa gogoan izanik, beste efemeride bat esan dut, ospatu duela, eta hori dena kontuan hartuta, Arantzazuko fraideok urte honetan hain zuzen, ongi etorria egiten dizue. Ezaguna da Euskaltzaindiaren sarrera eta historia Arantzazuri bereziki lotuta daudela. 3 gertakariotan ageri denez. Aurrenik, Oñatiko Kongresua 100 urte. Euskaltzaindiaren sorrera, 1978 urteko irailaren 1-8 egin zuten Oñatiko Kongresu entzutetsua, Euskal pizkundean hain garrantzi handia izan zuena, besteak beste. Bertatik abiatu zelako Unibertsitate Baskaren aldeko mugimendu berria, eta berezikiago bertan sortu zirelako eusko ikaskuntza eta Euskaltzaindia. Kongresuko egun bereietan ospatu zuten urtero Arantzazun Andre Mariaren 9. urrena, baina 1978an atzeratu egin zuten. Eta astebetez atzeratu zuten hain zuzen kongresu hori kontutan eukita. Dena dela, Arantzazuko ama gogotan eta otan euki zuten Oñatiko Kongresuan, bai irekieran eta Espainiako erregeak berak, eta baita ere itxieran parte hartu zuten Gregorio Mujika idazkariak, Kongresuko idazkariak, Esteban Bilbaok Gipuzkoako diputatua Madrilen, eta Julian Elortza Kongresuaren antolakuntzako batzorde buruak. Kongresuko hainbat partaidek beren aldetik egun haiek baliatu zituen Arantzazura igotzeko, eta haietako asko Arantzazuko Andre Mariaren egunian igo ziren oñatiarrekin batera prozesioan Arantzazura. 1956 bigarren gertakaria. Euskaltzaleen biltzarra Euskaltzaindiak antolatu Arantzazun. Bereziki gogoangarria eta euskaldunentzat pizgarria izan zen biltzarrura, Gerra Zibilaren ondorengo garai itogarriaien ondoren arnasa berria ekarri zuena euskaltzale askorentzat. Hainbat hitzaldi eta eztabaiden artean Txillardegik bidalitako gutuna
gutuna ere irakurri zuten, non euskaltzaindiaren piztutzea, euskaltzaindiaren piztutzea, pozik agertziarekin batera, bi betekizun seinalatu baitzizkion horri. Euskaltzaleen ahaleginak babestea eta ofizialki euskararen batasuna zehaztea. Batzarreko egun haietan aurkeztu zuten jakin aldizkari berria Arantzazuko fraide gazteek. Bertan agortu ziren ale guztiak eta bigarren edizio egin behar izan zuten. Anekdotatzat bada ere, aipatzekoa da biltzarraren azkenean Valentin Enbeitak botatako bertsoaren oihartzun gisa, bileran parte hartzen zuen batek eskatu zuela Arantzazuko Andre Maria euskaltzaindiaren zaindari izendatzea. Etzen aurrera joan. Eta hirugarren gertakaria euskaltzaindiaren 1978ko kongresua, ontaz jardungo zarete, ondaz jardungo gara, beraz ez dut, ez nahi luzateko horretan. Eta bukatzeko bakarrik esan nahi dut, Arantzazuk berak izan duen, euskara batuari buruz izan duen jarrera eta jokabidean. Uzi ezadazue beraz, zerbait aipatzen euskararen batasun bidean Arantzazuk izan duen, bete duen eginkizuntxua. Santutegiak eta berteko fraideek oro har, bero onartu zituzten euskaltzaindiaren arauak eta aholkuak, eta horiek betetzen saiatu ziren hasieratik. Oro har. Honetan bereziki nabarmentzekoa da jakin aldizkariaren jokabidea. Aurrena izan zen bera, euskal idazleek 1965 Baionan harturiko arauak betetzeko eta bete arazteko erabaki hartzen. Eta gero euskaltzaindiak irekitako bideari eutsi zion zintzo eta tinko. Horren seinale bada ere, atera berria duen zenbakia, hain zuzen 50. urte hau kontutan eukiz eta kongresu hau kontutan eukiz. Azkenik, ezin hemen gogoratu gabe utzi, eta lehen gogoratu badute ere, Aita Luis Villasante, Arantzazuko fraidia, eta euskara batua bidea egiten hasitako lehen urte haietan euskaltzainburu aukeratua, 16 urtez lemazain zuhurra eragile eta eraginkorra izan zena. Eta gogoratu Vitoriano Gandiaga, hemen gaude Gandiaga topagunean, Gandiaga eta gogoratu nahi nuke baita ere beste Anaitasuna Bizkaikoa, baita ere euskara batuaren martxan lan egindakoa, bertako lankideekin eta bereziki berriatua zuzentzailearekin. Ongi etorri bada, eta lan oparoa opa dizuet, opa diot kongresuari egun hauetan.